Kaixo eguerdion denori, kaixo Joseba, Loli Zeinar garate naiz, eta urrian sartu gaude. Urrian sartuan zer egingo dugu, kurso berri hasiko dugu, eta urriko landare batzuk ezagutuko ditugu. Gaurkoan halako zentro polit bat egin behar dugu. Zentro honek balio du alde batetik oparitzeko, gure kasuan horrela egingo dugu, edo gure etxeko nik zer dakit, terrazako mai batian kontzeko, edo lurrean ere bai, edo halako portxe batian. Zer sartuko dugu hemen? Ziklamenak, sartuko ditugu kalendulak eta sartuko ditugu bi aza mota. Bat da dekoratzeko aza bat eta beste aza mota hori izango da gure baratzetan sartzeko. Ziklamena oso erresa da eta gainera urte pare bat ongi ateratzen da. Orain sartu, urrian gutxi gora bera, eta gero martxoan eguna luzatu ala, eguna epeldu ala ondatu egiten da. Momentu hortan errebola hori edo patata hori atera egingo dugu, egun pare bat utziko dugu pixka bat lehortzen, eta gero paper batian bildu, eta jasoko dugu halako armaio batian edo iluna eta lehorra. Eta gero, hori, abuztuan azkeneko astian edo, gutxi gora bera hori, irailean lehenengo astian, berriro paper hortikan atera egingo dugu, eta sartu egingo dugu lurretan. Eta hola, urte pare batez ongi ateratzen da ziklamena. Guazen orduan gure zentroarekin hastera. Lehenengo botako dugu arzilla, begira. Oso merkea da eta benetan pena merezi du etxeko landare guztiari, bai kanpokoak, bai barrengoak deneri arzilla hau botatzia. Horrek egiten duena da ur gehiegi dagonean xurgatu alde batetik. Edo baita ere euditzaparrada bat botatzen baldin badu, berdin xurgatu egiten du. Goazen gure zentro polit hau osatzera. Hemen sartu dugu ziklamen xuri bat, onduan kalendula orilla, kalendula badakizue, bere izen botanikoa edo kalendulatzea da. Batzuk deitzen diote boton de oro, beste batzuk marigot, guk kalendula. Begira ze politia, sartu ditugu bi ziklamen, momentuan 3 kalendula eta igual aza dekoratibo bat sartuko dugu, begira ze politiak dauden. Hau hemen sartuko dut, holaxen banatuko ditugu, nik uste horrela politia. Kalendula hemen Euskal Herrian guk maite dugu pila bat. Zergatik, alde batetik gure baratzako lurrak eta horrela garbitzen ditu, egia da gero badago jendia kalendula olioak eta ere egiten ditunak, egia da propiedade pila bat ditula kalendulak. Badaude horrela orillan eta hemen fijatzen baldin bazate pixka bat laranjagoa da. Eta badago beste variedade bat, guk hemen ez dugu, baino da naranja pikin bat ilunagoa oraindikan. Zer gehiago? Azak, begira ze aza politiak ditugun. Fijatzen bazeate, begira badaude aza batzuk pixka bat argilagoak, negua pasatzeko, politia da. Baina, aza honek, lehen esan dugu, jateko ez dute balio. Jateko zein dire, gure betiko azak. Eta nola, zentro hau oparitzeko den, pentsatu dut, igual hau jarriko dutela terraza batian, baina agian baratzen sartzeko ere azak baditugu. Egingo duguna horrela, 3 aza horrela, irunaka, hauek baratzen sartzeko, honekin egingo duguna da, pixka bat gure zentroa osatu. Horrela papertxo hontan oparitzeko nik uste politia dela, begira. Bestia dena tiestotan utzi dugu, Utzi dugu dena tiestotan, zertikan gero pixka bat aztera dena, hemendik atera egingo da, eta, bakoitzak nahi duen tokian sartzia, ni pentsatzen dut, ziklamenak balkoian terrazan politiak geldituko dire, kalendula izaten galda hor, edo izaten galda baratzera, aza hauek baratzera ez, baina hauek bai. Orduan pixka bat, holako zentro bat oparitzen dugunean, ematen diogu aukera hori, nahi duna egitea. Ikusten duzuen bezala, hemen 2 aukera ditugu. Joseba, gauza da, nik azakin hau apaindu dut. Zuk sukaldean zer egingo duzu. Zeo zer erakutsi, favorez. Eta gaurkoan onaraino iritsi gera, egin dugu zentro polit bat, ziklamena, kalendulak eta 2 aza motakin.